Zikloa hartuko du urrengo hilabetean eta horretaz hizkeratzeko aldamenean ditugu antolatzaileetako batzuk. Alde batetik, Begoña Zestau Garaibar, Sakanako Mankomunitateko anitzartean kultur artekotasun zerbitzuko gizarte hezitzailea. Egunon? Kaixo, egunon berdin. Bestetik Naroan Soiriarte, Txarriaran atzen zinegotzia eta Sakanako Mankomunitateko anitzartean kultur artekotasun zerbitzuko presidentea. Egunon? Egunon bai. Eta Jolanda Abeltzaigoa, bera da Rinaldi Fondazioko kidea eta baita Sakana Aranako kidea. Egunon, Jolanda. Egunon bai. Bueno, asko entzuten da, baina bego, zer dira giza eskubidea? Bueno, giza eskubideak gizaki oro Pasatu dadila kamiona eta hitz egiten dugu, bai. Oida. Galdera berriro egingo dut. Zuk, tendrás que editar, Eskubideak. Bueno, giza eskubideak munduko pertsonak berdintzen gaituzten, berdin egin beharko gintuzken babesa aterkia lirateke, duintzen gaituena, edo duindu beharko gintuzkenak, unibertsala direnak, urraezinak beharko luketenak, eta aldarrikatu beharko dienak, urraketak ematen direnetik, eta negoziatzen ez direnak, beti defendatu egin beharko dienak. Sakanan giza eskubideen ziklo bat egiten denerako, zer giza eskubideak aldarrikatu beharra dago? Bai, noski. Sakanan eta mundu mailen. Claro, munduen nola batxe sakanan dagoen ez ere, munduko txoko desberdinetako biztanlek onera bizitzera etorri direnez, batu zenez, eta etorko direnez, inongo zolantzarik gabe, mundu berdintxoago, justuxiago, elkarbizitza duinagoako baten alde ari bagara lanez, ezinbesteko da giza eskubide guzik defendatzea. Eta zergatik ziklo bat? Bueno, badirea urte dexente, Olastiko herrin, abenduko hilabeten, nazioarteko giza eskubideen eguna dela eta antolatzen dela elkartasun azoka bat. Giza eskubideen nazioarteko egun hori abenduan 10 izaten da. Eta, askok giza eskubideen nazioarteko egun hori ospatzekoa dela diote. Anitzartenetik uste, ospatzeko gutxi dagoela eta aldarrikatzeko asko ez da. Eta orduan, bizkoat historia hori, urte horik ematen ikusita eta ikusita, ezagututa, giza eskubideek, giza eskubideen itunak, eta mara eskubidea zen ditu, ikusita zenbat eskubide dagoen, anitzartenetik mitzen dienak, migratzeko eskubidea, desberdina izateko eskubidea, norbera bere hizkuntza izateko eskubidea, erabiltzeko eskubidea, eta bar, eta jasotzen ditugun proposamenari erantzune eman nahien, ego ikusten ginen ziklo bat antolatzea, zaro abenduko hilabetetan, ameka ekimen antolatzea. Asialetik badade, ameka ekimen horiek zein dira? Bera, aurten badu aldaketa bat, eta bat, ziklo hori hasiko da, haintxusen ostegun honetan, azarak 20, zurrumurruen kontrako ipuin laburren lehiaketaren 6. sari banaketarekin. Eta, data helburu batekin erabakita dago, izan ere, azaran 20-en, kakotxasten, ospatzen delako, aurren eskubideen nazioarteko eguna. Orduan, zikloa hori, sari banaketa horrekin hasiko da, Pantxika Lamurren eskutik joan da, sari banaketa hori, eta da, Ibernieteko herriatxaldeko guztietan. Ondoren, zikloan zehar izanen die 3 elkartasun azoka, bata Uharteko herri, Aztalan Autonomazita, bestea Olaztin abenduaren 14, eta bestea Etxarrin abenduaren 21, eskerrik asko. Eta gero, baita izanen die, Jolanda Bentzak antolatu duen hemen Etxarrin bertan liburutegin giza eskubideen inguruko erakusketa bat, berak esplikatuko bekio, eta ipuin kontrari bat.
Aipatu duzu, bigarren eskuko azokak uhartea, Etxarrin eta Olazkin zergatik. Bueno, oso erantzun emaitza onak eman izan du dituelako, eta antolatzaileek proposatzen duelako berriz egitea. Eta elkartasuna, eskubide bat ere badelako, jendek egoera honen dauden gauzek modu duin batean jasotzeko ere. Eta hortik ateratzen den etekine, bideratuko da elkarte sozialen batera, haien bizi modue pixko bat errestealdera edo betzea. Eta gehienak, hori antolatzaileek haien proposamena delako, haien antolatzen delako almenta, data erabaki, herritarren ekimena. Okerrez panago, Etxarrin eta nola? Lehenengoa oso arrakastutxoa izan zen, eta antolatzaileak erabaki genuen gabonetarako beste bat egitea. Gabonak zer bada konsumismo garai bat ere, eta ez dakit horrekin ere lotu nahi du izan duzuen. Bai, hori da, horrekin lotu dugu pixka bat, ikusten genuelako behar bat dagoela herrian, eta aprobetxatu nahi dugu bigarren eskuko gauze horiei beste bizi bat emateko aukera bat izan daiteke. Eta uhartarakien Etxarrin eta Olazkin, bakarren batek etxean duen horri erabiltzen ez duena, egoera honean dagoena, eta bigarren bizitza bat, bigarren bat eman nahi diona, zer egin behar du? Jarriko dira egun batzuk gauza horiek jasotzeko, eta beharrez dituen gauzak danakon dira ongi etorriak eta jasoko ditugu gustu askoz, bai. Dioz, hiru herritan udalen sare sozialei eta Sakonako Mankomunitatearen anitzartean zerbitzuaren sare sozialei adi egon behar. Bai, hori da, adi egon, bai. Hemen duguna ere, Sakonarrera Aranako kidea, erakusketa bat prestatzen egon zara, eta ez dakit, giza eskubideak erakusketa batera nola eraman daitezke? Esan duzun bezala, erakusketa hau giza eskubideen inguruko erakusketa bat da, baina baita ere nazioarteko elkartasuneko erakusketa bat, ez? Iruditzen zaigurako munduko dozein lekutan, dozein pertsonak giza eskubide baten eraso bat jasaten badu, azkenean munduko gizarte guztiaren aurkako eraso bat dela. Orduan erakusketa honek giza eskubide bakoitzerako panel bat aurkezten du, eta panel honetan nazio batuek giza eskubide horrentzat onartuta daukaten testu bat islatzen da, eta gero baita ere mundu mailan giza eskubide giza eskubide horren urraketa baten adibide bat islatzen da. Orduan, giza eskubideen aldarrikapen bat ere bai, islatzen du ere bai, giza eskubideen inguruan izan barko litzatekeena, baina errealitatean ez dena betetzen. Giza eskubideak pluralean hitz egiten dugu, ez dakit panel asko dauden edo erakusketan? Bai, eta egia esan batzutan giza eskubideak berez 30 dira, eta asko ere bai ez ezagunak edo guretzat normaltzat hartuta dauzkagun eskubideak, baina esan behar da guretzat normala dena edo normaltasun baten bizitzen duguna, beste lurralde askotan ez dela errespetatzen, horregatik garrantzitsua da 30 adieraztea, eta ikustea ere leku askotan ez direla betetzen, baina 30 dira bai. Erakusketa da, Etxarrin jarriko dena, baina non jarriko da eta noiz? Etxarren Azgo liburutegian egongo da, abenduaren 4-tik, urtarrilaren 5 arte. Eta behin erakusketa eginda, ez dakite beste herri batzuetara mugitzeko aukera buruan duzuen? Bai, egia da erakusketa honen estrenaldia, edo lehenengo aldiz jartzen dena, Etxarren Azgo liburutegian dena, baina gero irekita edo asmoa daukagu beste herrietatik zabaltzeko, alden leku guztietan edo. Erakutsiko dira erakusketa horretan giza eskubideak, baina kontatu ere. Giza eskubideak? Bai.
Bueno, ipuin kontalaria, egia esan, Etxarriaren azgo udaletxeak antolatzen duela, orduan ez dakit naroaz komentatu nahi duzun edo komentatzen dut. Bai, ipuin kontalaria, izan bezala, Txarriko Aranazgo udaletxeak antolatzen du, askatasunaren doinua deitzen da, eta abenduaren 17an, arratsaldeko 5:00 egongo da ikusgai, entzungai, Etxarriko liburutegian. Eta gai nagusia da, Palestinan bizi diren genozidioa azaltzea aurrei, eta aurren ikuspegitik, musika eta artearen bitartez, ez? Aurren artean kultura aniztasuna eta elkartasuna ere balioan jarriz. Bueno, bukatzeko hirukote bakoitzari arrazoi bat ematea eskatuko nintzueke, zergatik parte hartu behar duten sakandarrek zituen. Jo emakizun esan duen zela, izaki baten eskubidea horretzen denen, eskubidea hori, beste egiten durutzen kolokan jartzen dela. Denak gozkagulako eskubide horiek, eta denak egon barko garelako zelkarrekin eskubide horiek defendatzen. Gehiorik. Eskerrik asko Begoña. Zuei eskerrik asko. Eskerrik asko Yolanda. Bale, zuei eskerrik asko. Eta eskerrik asko Naro. Eskerrik asko zuei baita.